Yahu. Wahina hiya lugatain, lugat Al-Masih, lugat Al-Maria. Wahada Al-Qudas fi lugat Al-Maskiyah. شوية عربية وشوية إسبانية أيضا. أكيد القداس لغة من هند اللغة البصرية. أهلا وسهلا
iztarpetik askatu dituzunek, goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
cielo. وبيخبرنا برؤية كيف راح يكون يستقيمون أورشليم السماوية. Y por eso, en el siglo XII, un obispo, Pedro, decidió mostrarnos la Jerusalén del cielo. وكمان في القرن الثاني عشر في أحد الأساقفة ظهرت له كيف راح يكون أورشليم السماوية. Y aquí tenemos a nuestro rey en los brazos de la Virgen María, en el centro del retablo. زي ما احنا شايفين بهذا بيمثل هذا الظهور أورشليم السماوية والعذراء في الوسط. Cuando Jesús entrará como rey en Jerusalén, no lo hará sobre un caballo, sino sobre una borrica. يسوع لما شفناه دخل على أورشليم الأرضية ما دخل على حصان، دخل على حمار. El profeta Zacarías ve así la entrada de Jesús. Entra en Jerusalén como un rey humilde. وكمان زكريا حكى عن هذا الشيء قبل 1000 سنين انه يسوع يدخل كملك متواضع. Y en el Evangelio tenemos a Jesús en Cafarnaúm. بالانجيل نحكي عن يسوع وهو موجود في كفرناحوم. Posiblemente con la decepción de que las autoridades, los sabios, no han recibido su mensaje. طبعا بذاك الوقت السلطات الحاكمه كانت رافضه رساله يسوع. Y sin embargo, los que están con él en la mesa, él percibe que se han dado cuenta de que en Jesús está presente toda la gloria de Dios. بالانجيل بنشوف انه بيسوع من كلامه فيه كل المجد السماوي والالوهيه. رغم ذلك ما نقبل. Por eso nos toca a nosotros elegir, escoger. اوكي. واحنا يعني عندنا مسؤوليه الاختيار. O ser grandes y sabios y quedarnos sin Jesús, يا اما نكون كبار على هذا الصوت والتواضع، o sabernos pequeños y humildes y aceptar su invitación. ونكون صغار نقبل الدعوه وذلك. Pues que llegados a María de San Miguel en este momento de que están aquí, suponga para todos nosotros decirle a Jesús gracias. واليوم بهذا المكان المقدس مدرسه القديس ميخائيل احنا جايين نشكر يسوع على هذا العطاء وعلى تواضعه وعلى عطيته. Porque somos pequeños y humildes y queremos que tú seas nuestro yugo y nuestra carga ligera. نطلب التواضع ان ربنا يمنعنا مثل الاطفال نقبل. Pues que vuestra presencia aquí, de todos los que estamos hoy aquí, suponga acoger la invitación de Jesús وجودنا هون اليوم حتى نختار نقبل دعوه يسوع. y pedirle al arcángel San Miguel que sostiene trozos de la cruz de Cristo ونسال او نطلب شفاعه القديس ميخائيل انه يساعدنا على حمل الصليب. que nos dé la fuerza para continuar siendo cristianos, dando testimonio de Jesús en nuestro pueblo. ويعطينا النعمه ان نكمل نكون شهود لهذا الحب ليسوع واحنا حاملين الصليب بشفاعته فينا
Pedimos por la persona e intenciones del Santo Padre, por las necesidades de toda la Iglesia. نصلي للبابا وكل حاجات الكنيسة. Rogamos al Señor. Te rogamos, oídos. Pedimos por tantos hermanos nuestros perseguidos, para que el testimonio de su fe fortalezca la nuestra. نصلي لأجل إخوتنا المضطهدين على إيمانهم حتى كمان إيمانهم كتابهم الحسن أو إيمانهم. Roguemos al Señor. Te rogamos, oídos. Pedimos por nuestras autoridades, para que ejerzan su autoridad buscando el bien común, la justicia, la verdad. نصلي لأجل السلطات الحاكمة حتى دائما يختاروا الحقيقة والعدل وخدمة العالم خيرا. Roguemos al Señor. Te rogamos, oídos. Pedimos por tantos enfermos, tantos cansados y agobiados. نصلي لأجل المتعبين والمرهقين والمرضى. Roguemos al Señor. Te rogamos, oídos. Y pedimos por la paz en el mundo, por la paz en la tierra de Jesús. نصلي لأجل السلام في العالم والسلام خاصة في أرض يسوع. Roguemos al Señor. Te rogamos, oídos. Entzuna eta errokerra usteoso zenindako eskariak Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ogia pardoa, eskaintzen dizugu. Ogi pardoiekin, eskaintzen geragu. Ogia beku jauna, hemen beharrezko, baina zugabe ezin, bizirenek jainko. Ogia pardoa, eskaintzen dizugu. Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Señor, lleva en tus manos este sacrificio para alabar y gloria de su nombre, para nuestro bien y de toda su santa iglesia. Egin dezagun otoitz, eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna, eta eraman egunetik egunera zerutar bizi berria geuregan agertzera. Errege zibaita gizaldi da gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotza, eskerra jadoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jainkoan guztidun beti ereko gorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Miragarria da berak pazko misterioaz egin digun hau, bekatuaren eta heriotzaren menpean bizi ginenok, bere ospe ederrera deitu gaitu. Eta orain hau dugu izena, jatorri hautatu, errege eta apaiz, nazio santu eta zeuretzat eskuratutako herri. Horrela, ilunpetatik zeure argizonak garrira deitu gaituzuno, zure gintzarrigarriak non nahi zabal ditzagun. Horregatik aingeru eta goia aingeruekin, ahalmena gusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, nire
eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Izan dugun jauna, mundu guztian zabaturik dagoen zeure izan. Gaur, Kristok Edioza garaitu, eta bere bizi lezkorrean parte izatea eman dugun eguna, igandea, ostatzera hemen nintua. Eramazu maitasun zora Francisco Ureta Santorekin, Francisco Urgozeanarekin, eta ez gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna, izteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zuen orpegiaren argitan, bereziki, Jose Antonio Lasa, Pedro Argen Gubiro, Immaculada Laguna, Jose Mari Olano, Jose Salasolar, Isabel Salasolar, Lasa Alejo, Antoni Lasarte, Vitoria Nolizarraga, Jose Bastarika, Estefani Iriarte eta Jose Luis de la Iglesia. Errukizagizki horren, guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin. Haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honen eta honengan, zuri aita, angekoan guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ostera aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan.
sino la fe de tu iglesia, y conforme a tu palabra concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Jaunaren bakea, beti zuekin, maiz elkarri, bakea. Venid a mí los que estáis cansados y agobiados. Hona jangoiaren bildotza ona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaigabituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean jartzeko, baina esaten bat esateko naiz.
hablo español muy bien, pero yo quiero decir gracias mucho para esta comunidad, para todas las familias que recibimos nosotros, para los padres muy gentiles, muy bien, como Jesús bendiga, dice. Gracias, no tratemos de todo, tomar todos en nuestra oración a Belén. Gracias, que Dios te bendiga. Gracias. Egin dezagun otoitz. Mugarik gabeko zure maitasunaren doaiez, janaritu gaituzu jauna. Egizu lor ditzagula salbamen fruituak eta bizi gaitezela bendizu goresten. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Now you receive the blessings of God through the image of Saint Michael, in which there are pieces of the Holy Cross. And then you will have the opportunity to kiss it. How now?